Odei Jainaga, ongi etorri. Aixo. Ze moduz? Ondo, ederto. Ondo. Ofizialki guapo izateak asko aldatzen dugu bizitza? Arrakasta gehiago nabaritzen duzu kaletik, sareetan? Bueno, kaletik jendean biratzen dut, baina ez dakit. Ez dakit Lehen baino gehiago edo lehen be bai? Antzerako. Bai, nik uste, ez dakit bestian lagun batekin hitz egiten eban, ez honen inguruan. Ez dakidan, ezauten zaitzuelako zein zaren, edo presentzia dakazulako, edo ondia zarelako, o fizikoki ez dakit. Baina bai, biratzen dut. Eta zelen hartzen duzu, ondo, gustora, naturaltasunez, Ondo. lotxatu ez teko zeitxura handirik lotxatzeko. Lotzatu ez, grazia haitzen da ez da pixkat, ez dakit, lotzatu ez bape. Baina hori, nik igual eurekoan behiratu, baina nik ikusten dozu zein behiratzen dut argi eta garbi. Bai. Jendean dizumulo gutxi daka. Nik be, baina... Zume bai. Nik be. Nixat ez denean behiratu, nik hola behiratzen dut. Hola desbehiratzen, joa nahi barik. Bueno, kaletik ez dakit lehen baino gehiago edo ez, edabidetan, hori bai seguru nau, azken hilabetetan ez dela egongo edabiderik Odei Jainagari elkarrizketarik egin etzona. Asunto honetan sartu zinenean, eta erabaki zenuenan, venga apunta egingo naz, eta Mister Espainian parte hartuko dut, bebai, oi hartzun hori bebai bilatzen zendun, ezta? Nahi neban bai, holan, ez da izango fama puntu hori edo ezagutza edo jendeak zu ezagutzea, ez? Azkenian gure munduan ez bat zaitxu ezagutzen eta naiz eta oso naizan zure kirolean gordin dakazu, laguntzak lortzeko eta elkarrizketa bakeitzeko edo beste elkarrizketa mota batzuk eta igual telebistarako eta azkenean ez bat zara ezaguna edo ez badozu hor mugitzen, zaila. Eta, bueno, esan eban, apuntoko naiz eta ikusiko eta bideo ontatik zozer gehiago lortzen duten ez. Garrantzitsua da, zure burua ezagutzera ematea, pentsatzen du bai patrozinio aldetik eta bai horrek lagunduko dauela nola bait, ez dakit, Ia. Markak gehiago ezagutzeko, gehiago gerturatzeko zugana. Bilau hori da bilatzen dutena, ez, azkenean markak eta ikusten bada, zuk mugitzen duzula jende asko eta jende askone referentea edo jende asko jarraitzen detzula eta jarraipen badakazula, euren produktuak zuk saltzeko, errestasuna dakazu, ez, eta eureri hori interesatzen jaku, eta puntu interesgarri alda izan. Kontua da, ez dakit zuretzako ze puntuteraino da hau, pena moduko bat, ezta? Zuk berez, eukidozula lehen dipe nahikoa meritu pilatuta ezaguna izateko. Zure kirol ibilbidea gaitik esan nahi dut. Bai. Ez dakit, holan dira gauzak eta holan normaltasunez hartzen dozun, edo dinozun, pena da gauza hauek egin behar izatea edo, eta berez, nire kirol merituen gaitik, hainbeste goi hartzunik ez izatea. Grazia izan zeztan, batian, kirol, hasi zanean egunkariak eta konturatzen, olimpiko bat, zoiala Mister Espainiara, boom egin zeban, orduan, danen interesekoa zan, orduan. Hor dakelako eurek bilatzen dabeen morbo punto hori edo ez dakit hori, zeozet ezberdina edo, kirolari badoiala horra. Eta nik lehen hau euki izan dut lan bastante reperkusio telebistan, irratian. Gure alde esango dut gu aspalditik abizela zurekin elkarrizketa bat egiteko, Gure alde esango dut honen aurretik izan zela, baina bai, egia da, bai. Eta, gero behin hau pasatzen dela, berriro, ez, askotan, igual, ez dakit aldoten esan beste periodikoen izanak, ez nahi esatera. Baina, lehen hau hitz egin daren eurekin, baina oin berriro, eta bilatzen morbo puntu hori, ez dakit, salseoa, morbo baino salseoa da. Bueno, edozein kasutan eta, honepe zure burua ezagutzera emateko lagun dezan, eskatuko dutzut, Mister Espainian bertan eskatuko dutzuen gauza bera egiteko. Zeure burua aurkezteko, ezagutzen ezaituen antzako, nor zara? Ez dakit aurkeztu jako gure burua, baina, ni Odei Jainaga naiz, 24 urteko eibartarra, aurten 25 egiten ditut, jabalina jaurditzaia naiz, Espainiako errekorra dakat, olimpikoa izan naiz, Espainiako txapelduna 3 aldiz, eta oin Mister Espainiara aurkeztu naiz, ea horrek ze ibilbide zabaltzen destan bizitzan ikusteko. Lehendik bazen neukan inongo esperientziarik moda edo edertasun lehiaketa kontu honetan edo ez? Bat ere, ez esperientziarik ez da jakintzarik ere. Ez nekien zetaz zian eta nik pentsatzen eban zela laude desfile hor pasarelan eta guapoenak iragazten zebala eta jazta.
Baina, bueno, pixkata saldu zezten ezberdina zala, kontuan hartzen zela nola hitz egiten dozun, kontuan hartzen zela, zelakoa zelan zu bizitzan, zelan erlazionatzen zaren beste kideekin, pertsona moduan zelan zaren. Eta horrek interes gehiago sortu zezten, holako esperientzia bizitzeko. Hau, zeinek eskaintzen dutzu? Eure dato zure bila edo zelan? Hola izan zen gutxu gara bera. Nik egin neban argazki batzuk, argazkilari batekin, eta argazkilari hori zertamen honetako argazkilari ofiziala da. Orduan, zuzendariak eta ikusi zituzten argazkiak eta komentatzen da argazkilari hori. Nahi dugu, queremos ese niño, hola, esaten zen, haurek malagakoa dira. Eta hori izan zen aurtengo neguan ez, aurrekoan. Eta nik ezezkoan emon neban, ez dakit. Iruditzen jaten zo zer arraruan eta nik zer eitzen dotor. Ez. Ni Tokio zeuan eta ni zentrautan eban nire helburuetan eta ba. Eta aurten, ez dakit noiz izan zen, abenduan edo argazkiak egiten aurreko urtean, justu negu hontan. Berriro, beste argazki sesio bat, berriro proposamena, oingoan pixkat serio hau, eta argazkilariak azaldu zezten, pixkat zertan datzan, zertan, edertasun bilera horiek edo, ez dakit ditzen dian euskeraz. Eta pixkat familiakin konsulta honeban, eta zentzen, segi, proba hau, total ez da kasu ezer galtzeko, beste esperientzia bat, eta holan izan zen. Alan dabe, zu bezalako goi mailako kirolarien artean, sarritan egoten da politikoki oso zuzena izateko behar bat, eta adierazpenak asko zaindu, agerraldi publikoak asko zaindu. Ni ez naiz olakoa. Zu ez da horrelakoa. Ni naturala naiz. Ni transparentia naiz, eta gauzak badakite nire hitzek aldabela erreperkusio bat euki. Baina nik uste dut gauzak naturaltasun sartu diala, gu ez gara robotak, ez gara pertsona gara azken finean. Orduan, bakoitzan dan modukoa da, eta nik uste dut jende hori beti erakusten dela fatxada bat, eta gero beste modu batekoa dela hori jende faltsua dela, ez dela jende naturela. Eta niri hori ez jata gustatzen, ni ez naiz horren aldekoa, orduan nik beti, nire nortasuna erakusten dut, eta ni naizen modukoa adierazten naiz. Honek zure kirol prestakuntzarekin uztargarria da, kirol prestakuntzarekin, beste zeu zer berezia egiten zabiz, edo... Momentuan lesioa dela eta demagun ez nintzala lesionauta hongo, jarraituko nire entrenamendu normalekin, eta perfectamente ez esaten dena. Ez duzula baztertu zure... Gainera hori, hasieran ni azarretu nintzen edabide batzuekin jartzen zegoen. Odei Jainaga aparca la carrera deportiva por el tema mister. Eta ni no aparco mi carrera deportiva. Eta resulta que sí, hoi momentu baten operauko deste abuztuan, eta pixate misterra zuntu haitxek ez deste operauko oin, operauko este pixat bila bete gerandua. Baina nik nekan asmoa konpetitzeko, entrenatzeko eta nire maila erakusteko. Azkenean kirola da nire lana, nire bizimodua. Eta ez dut lagako alde batera, bidean sortzen jata zen beste aukera batzun gaitxik ez. Gai honekin amaitzeko, Bizkaia osoan ezeuen bat bialtzeko Mister Espainiara Bizkaitik, eta ibartar bat Gipuzkoarra bidali behar da? Itxuria. Gainera realekoa eta... Gainera realeko eskudarekin, kamisetarekin, dana. Ez ni futboleroa, baina graziosua da. Ez dakit, nik hori gaina txintxatzeko jendeari Bizkaikoari hori izango detzet. Ezekela aukera hoberik Bizkaian eta ni eraman behar izan zezela. Aurkariak ezagutzen duzuz? Aurkariak edo parte hartuko da besteak, kirolaria dire beba izeu bezala edo? Ez, gehiengoa ez. Azkenean gimnasiokoak jende asko gimnasio egiten da benak ez. Baina ez, normalian dia gimnasioa jendea. Baina kirolaria baten bat badau, triatleta edo... Baina gutxi, crossfitero ere bat igual. Baina kirolari, ex-atleta bat badau bai. Kirolariak ez. Jenteak jakin dezan, dinogulako besteak, gorputz horreketa dauzkate, gimnasio asko da zelako eta bar. Zelakoa da goi mailako jabalinista baten egunerokoa? Ez natzera hoxien, gozaltzen dozu, pixkat deskansatzen dozu, entrenatzera zoiaz, entrenatzez goizeko entrenamentua. Entrenamentuak desberniak izaten dira, bale? Gaur adibidez goixian, gekaun saltuak eta karrera batzuk eta, ariketa berezi batzuk. Eta gero bazkaltzen dozu, beste deskanso txiki bat, eta arratzaldean berriro entrenatzera.
gero igual pesak egiten dozuz. Eta hori bukatu, eta afaltzera, deskantzau, eta holan egunero. Buru belarri egunero entrenatzen, bai. Gure bizitza hori da. Azkenean nik hori izatezte hori lesionau eta zau, eta zeitzen dozu da nik, entrenau ez dakit beste ezer egiten. Azkenean, nahiz eta mereuki lesioa, aldotein beste 1000 gauza ez, eta hortan ibiltzen gara. Bizi be, erresidentzi baten bizi zara, injustu, horretarako zentratuta egoteko? Hori da. Erraztasun eukitzeko, bai. Eta kasu, prestatzen dutzu edan, esango dugu, hotel bat moduan, janaria eta logela gehitzetu, eta zu zentratzen zara, entrenatzera. Historia zure helburua, eginkizuna. Eta beraz, hortik ateratzen den ondorioa da, zuri edozein kirolari, goi mailako kirolari bezala, gertatu aliatzun gauzarik eta okerrena da lesio bat eukitea. Bai. Aurtengo planak, adibidez, bertan bera lotu direz? Aurtengo planak bertan bera geltu dira. Lesio hau aurreko urtetik dator, duela 12 hilabete edo gutxi gara bera, orduan larritu zen. Sorbaldako lesio diagnostiko hau 2017an jabanekan. Baina, hori, pixat, konpondu neban edo indartu nahan sorbalda eta arazo hori desagertu moduan izan, desagertu ez, tapa o eskuta moduan izan da. Baina aurreko urtean berriro, ez dakit, makaldu neban sorbalda edo, eta Tokio zetorren, klasifikoan behar nintzen, eta konpetitu beharra zegoen. Orduan, kriston kaina sartu netzen, konpetitzen eban anestesiakin, infiltrauta, konpetitzen eban, klasifika behar nintzelako eta jaurti behar nebalako urrutira. Baina hori kalterako, noski. Tokiera joan nintzen, bete neban helburua, eta aurten ez neban berdina bizi nahi, eta horregaitxik erabaki neban, esan erabaki genuen, ni entrenatzaileak eta fisioak eta aurtengo denboraldia albo batera guztia. Nire maila hau da, eta maila hontara ez banez egatzen, maila hontan konpetitzeko, sufritzen, ez da inongo zentzurik. Orduan, itxoin pixkat udar arte, operau, eta hurrengo urtean rehabilitazioa egin, dana indartu eta atzaparra gurutzatu ondo gelditzeko sorbalda. Eta Pariseko helburuak, Parisko jokoak dira hurrengo helburua. Jokoak aipatu dozu zenez. Igazko esperientzia, lesio hori dela eta esan espero bezalakoa izan, edo bai izan zen eta merezi izan zauen? Merezi izan zeban. Bai. Merezi izan zeban, bai. Azkenean oso ondo pasa, honean izan zen esperientzia berria. Ez tozu imaginatzen zelakoa da, azkenean beti jokua, baina ez dakik zer datorren, eta nik oso ondo pasa. Honean, naiz eta nire egoera fisikoa ez izan ona, eta ezin jaurti eta alik eta urrutien bota eta emaitza honak eta naiz eta ezin borrukatu hor estadioan. Bizipen berri bat, bizipen aberasgarri bat eta hurrengo baten errepikatzea gustatuko jatana, kondizio egokietan egoten. Eta kirolari guztiek esaten da benean, eta atleta guztiek esaten da benean, eske jokoak dira. Zer dira jokoak? Ez dakit. Nik ez dut eukin inoiz jokuetako amets hori ez, jendeak euki da bena. Baina bertan egonda ikusten dozu zenbat jende da munduan, uarte txiki bateko jendea, igerilari bat, uarte galdu bateko munduan ziarro Indonesian ez dakinun. Zetzu, ostras, orduan aurkitzen zara mundu guztiko jendeakin, kolore, tamaino, potoloak, altuak, txikiak, danetik aurkitzen zueran. Aurkitzen zuelako aniztasuna, ez dakit dela aberasgarria eta nik esaten deban jokuak eta negona eta gero, gomendauko netzala jendeari alba dabe joaten, baina eske zorionez oso zoritxarrez ezin da, ez da hola funtzionatzen. Gitxi batzuentzako da hori. Orduan, gitxi boiek privilegio hori disfrutatzea dakela. Esaten dabe bai, hiri olimpikoan edo bila olimpikoan, zuek bakarrik zauzien toki horretan, oso ambiente espezial egoten dela be bai, kirol ezberdinetako jentean hasten dalako, esaten dabe bai nahiko parranda egoten dela. Aurten berez COVID-a zegoen maskareilak eta asunto hortan, parranda asuntua, nik uste dut Brasilekoan ezberdina izan zela. Bai? Nik uste bai. Kontau dutzue? Bai, nik bizi izan dutena, eta entzun izan dutena, desberdintasun handia. Baina, bueno. Eta gero hori izan duzuna kirolari ezberdinekin eta aurkitzea, nik hori gogorarazten dut zelan ascensorean sartu eta Pau Gasol eta hor zebazen, zabaldu eta hola din, hola, eta barrura sartu. Eta normalean dina izaltua, ez bat 85 neurtzen dut, baina, bueno, basketeko kankaioekin, hori txiki, esatuzu, ostras, hemen nago ascensorean hauek, NBA-ko hauekin, eta
Bai, nahiko, eta... Eta badago tratua hor tratua badau. Esan nahi duzuk, gasoli izaten motzezu hau osea... Bai, eta hitz egiten baitzazu, zen modu ez dakit zer. Bai, claro, badau. Ez dakit gainera gasolek, ez dakit gasole izan zen, tuit bat egin zebala, behin nik jabalina gotan ebanean, ez dakit 80 metro pasoen ebanean edo, tuit bat idatzi zeban. Uste bera izan zela, torri jata. Nik ez dakit Twitterra, baina me suena. Goinak gogoratzen naiz, kusenean Ricky Rubio, anazten sorian eskina baten, nik zanean. Eta hau? Hau da Ricky, honek jolazten dauen ebean? Ni baino txikia bada, zela jolaztuka honek. Bai, azkenian, eta bai, ambiente ona, guztua ibili ginen. Bueno, proba behar Pariseko ikusteko. Benetako Bila Olimpikoa zelan dan, Parisera iritsi. Parisera, bai. Ondiokan joko asko gauz aurretik, hau ondo jartzea da asuntua, klabea, gakoa. Eta hori ondo egonda ni dedikauko naiz entrenatzera, dakiten moduan, egunero, 2 aldiz, aztian atope, eta Paris, helburu politxe da. Alandabe irakurri izan dutzut elkarrizketaren baten, lesioko mina eta dala eta, edo beste lesio batzu dira eta, euki izan dozula aukera bebai, indarra lantzeko adibidez, eta beste gauza batzuk lantzeko. Eta horrek bebai lagundu dotzula zure markako betzen. Bai, azkenian esan dutena. Gauza bat nahiz eta lesioan dute egun, gorputzeko gainontzeko parteak aldira hobetu. Alda hobetu teknika, alda hobetu hanken blokeoa, alda hobetu abiadura, eta alda hobetu koordinazioa, elastizitatea, 1000 gauz. Esan nahi dut, nahiz eta momentu horretan konpetitzen ez egon, hobetzen zauz. Bai zabizela hobetzen. Bai. Oin momentuan, ez dakit, baina nik horatzen naiz eukine banean ukondoko arazoa, pasa honean urte eta erdi jabalinako emaitzak hobetu gabe, baina ni fizikoki eta neban hobetzen asko eta gero papatean, pum, salto moten duzu. Eta normala da. Eta salto hori gaineran, esan daiteke nahiko denpora txikian oso salto handia izan dela, izan zinen aurrenekoa estatuan 80 metroko aipatzen zenuen hori gainditzen, momentu honetan plusmarkista zara, 84 metro eta 80 zentimetrorekin okerrezpanago. Eta garrantzitsuena, zeure buruari ondino hobetzeko margen handia ikusten dutzezu? Bai. Eta horri da izorratzen ez dena lesioan aurrean. Nik nahi dut ondiokan nire gaitasunak hori, esprimituz kapaziadez, sakatu eta zuku guztietara. Eta gelditzia erdibide honetan pixkatet pena mongoz ez dan. Horregaitxe nahi dute lesio ondo osatzia, eta nik dakaten hor buruan meta batzuk eta gainditzia. Eta behin hori lortuta esatia, listo. Konforme nago indagoak, ingustuaren hau. Emaitza bai, guztuaren nago zer indoten jabalina munduan eta oinaldot jaba ez dakit, dedikau beste zeo zertara. Ez lesio batek behartuta ustea. Alandabe, oindala 2 urte edo izango da, bideo bat jarri zenuen Instagramen uste dut izan zala. Gai honen inguruan berbetan eta aipatuz, aurrikuspenak, espektatibak, markak, mundu guztiak horretaz galdetzeak, zelako eragina daukan kirolariarengan psikologikoki eta presioaren aldetik. Bai. Gainera nahiko son handiko bideo bat izan zen, eta nahiko jentek entzun zauena, eta... Bai, gogoratzen dut beste honen ikusinan bideo hori gonintzen ikusten, ditut Instagramen 6 bideo dolan hausnarketak egiten. Eta grazioso izan zen, ze arratzalean konpetitzen eban eta goizian, grabaunan bideoa zen eban, gaur, ez dakit izango, maiatzak 10, da, eta arratzalean konpetitzen dut, eta arratzalean esaten dut, ez dakit zer eingoten, ez dakit jaurtikoten asko, ez dakit jaurtikoten gutxi, baina, ezin dozu ezuek, beti publikoak edo jarraitzaileek egon galdetzen, ea rekorra noizko, ea... Azkenean horrek astuna da guretako, beti jendeari erantzuten egotea gai berdinan inguruan. Ez are konturatzen, baina azkenean hori presio bat lortzen dau, presio bat sortzen dau, eta justu arratzaldean, rekorren, tokau zan, ez dakit, egin neban da listo. Eta igo neban hori, eta jende asko partekatu zeban, eta oso entzuna izan zen hor atletismoan munduan. Eta jende asko identifikatuta sentitu zen egoera horrekin. Oin jaurtitzen dut 84 metro eta ja jendia dago eskatzen 86 botatzeko. Eta esaten duzu, jolin, erakutzi nire mailarik onena oin momentuan, ze zauz eskatzen, beste 2 pauso motia, beste 2 metro gehiago botatzea. Pentsau pixkat, ni naiz lehengoa nahi da bena 200 metro bota. Baina, ostras, hankak lurrian eukia dira eta pixkanaka, pausoka joan behar da betzen. Eta zelan kudeatzen da presio hori eta
Bueno, pentsatzen presiorik handena, zeuk esan duzu moduan, norbere buruari jartzen zaiona dala, baina zelan gestionatzen da hori? Behin, entrenatzaile bat, nik asko mireztaten entrenatzaile batek, bide horren aurrean bronka bat botaz ezten. Ez bronka baina tokea joz ezten, zan zezten, odei. Zu egon zara bizitza guztia, entrenatzen presio hori eukitzeko. Oin, lehen botatzen zer nian 30 metro, ezekazun inoko presiorik, ez dut inore jarraitzen, ezekazun ezer. Oin botatzen zula 80 gora, oin dakazu presio, egon zara beti entrenatzen presio lortzeko. Ba, oin, kudeatu eta disfrutan presio hori, hola esan zeztan. Eta zelan kudeatzen dozun? Ez dakit, nik uste dut batez be entzungo nahi behar dozula. Kasorik ez, jendeari. Bai, urrengo, bai, listo, bai, etzen da. Kasorik, kaso larregi ezin. Azkenian, jendia ez da konturatzen, baina ni naiz bat, eta ditut 5.000 pertsona, berdina aldetzen. 5.000 pertsona o 1.000. Eta zatea 1.000 pertsona lesionauta nagola, eta ez dutela jakingo noiz bueltau, edo lesionauta nagola eta operatzen ez dela abuztuan 10ean, edo supraespinosoa dakatela kaltetuta, labruma apurtuta, eta egoteat beti berdina kontatzen aspergarria da. Orduan beti pentsatzen da, futbolistak ze ondo dituztela rueda de prensa, eta dituzte 20 pertsona hor berdina puntatzen, eta listo, zabaltzen da. Nik esaten, jolin, bai interesgarria da. Egon berrean ni beti kontatzen jendeari banan zer dan. Ikusi dut, dekozula esaldi bezala, mentalidad de tiburón. Marrazo mentalidad. Ez dakit, asalpenik, bere garaian jarritako esaldi batan, edo... Bai, bere garaian jarri neban, hori momentuan ez dakit pixka grazia itxen ez, baina, bueno, beti hori ez dakit esaten el logo de Wall Street, edo esaten da ben hori. Baina, bai, beti ehiztari moduan bizi behar zela, beti zure helburuen atzetik eta hotz eta marrasa moduan, arriskutsu. Zure ibilbide honetan, zenbateko eragina eduki dago amak? Ama be Espainiako txapeldun izan zelako irubide. Bai, ni moduan. Jaurtiketan. Berdin dutetzat. Hori da. Hoi beste bateetara biota. Beste bat behar duzu, Bai. Ez dakit, bere gomendioak, bere esperientziak, zenbat lagundu duzu? Egitza zen gutxi. Zer nik neraman jaurtitzaile aurpegi hori edo faseta hori zot ezagutu. Beti entzun dutan baja, baina umetan entzuten duzu, baina ez dakizu ondo zer dan, eta emotez etzenean igual premioren bat edo, esenekin, zagaitxik emodetze premio. Eta kasuz 5 urte esan duzu, ez ara konturatzen larregi ez. Eta nik uste genetika mondezala, dakan honena, genetika. Eta hortik, nik sakatu dut eta etara dute fruitu nahiko politxak. Izatezuk, umetan, jabalina, ez dakit, igual etxean ikusiko zendun, baina zuk ezendun zuzenean jabalina jaurtiketara egin. Horretik probatu zendu zen beste hainbeste kirol. Bai. Nik indote futbola, eskubaloia, kung fu, igeriketa, eski de fondo. Eta ganera irakurri dutzut, eta gehienetan ona izan naz. Bai, nik kirolian ona naiz, ondioken jarraitzot izaten. Eta jendeak ikuste ez talan altua baldaro eta magoz, eta pentsatzen dabe baldarra naizela, edo traketxa naizela, baina ni beti txikia izan naiz. Ni 16 urtera arte edo jarraitu nebala azten, jendeak gelitu zanean, beti txikia izan naiz, eta orduan nahiko trebea naiz. Eta orokorrean bai. Egia da, Ibarko Arrobian ibili zinela futbolean? Bai. Eta Oiartzabalekin jolastu duzula? Bai, berak jolastu eta nik ikusi. Biok eskertia ginen. Eta futboleko mundu hori ez neban atsegin izan, ze nik eskolan ordura arte oso ona nintzen. Baina justo garai hortan 12 urteekin edo, ja jendia kideak eta garatzen hasi zian, bigotillua, eta ni hondekan oso umia nintzen, eta indargabe. Eta, garapen motel horrek, futbolak ez detu itxoiten. Eta, oin garatu dutela, ikusi da, hasi naizela, eta gorputza, eta... Garatu banean goiz, igual futbolista izango nintzela, euskalo. Bueno, inbiok errealean zauzie. Bai. Gertatzen dena, bere sekzioan diru apuro da gehiago mogitzen dela. Pixka gehiago bakarrik, kalderilla. Kalderilla. Esan duzu, futbolean, ez pasara oso txikitatik garatzen eta, apur bat berantiarra basara, futbolak ez dago itxoiten. Igual zara Messi moduan superona. Baina normalean ez. Normalean ez. Eta igual jende asko nik uste galtzen dela bide hortan. Jende asko, ez daka pazientzia edo nahi da hau eta kirolariak neurtu jadia konpetitzen 25 urtekin, 25 gizona zaranean, eta ez 10 urtekin, ume bat zaranean 15 urtekin, ondiokan
gazte bat zaranean. Ondiokan hor dauz hormonak eta prozeso bat da, garapen prozeso bat, ondiokan, hori, ez diala, gizon. Baina bai entzun izan dotzut, adibidez, zure kirola zelan hobetu, zelan asileiken galdetuta, hain justu aipatzen zendula hori, behar dala jentea gaitasuna dekona apur bat itxaroteko eta apur bat ikusteko nok dekon gaitasuna. Naizta momentuan izar bat. Asko ez destakau, honepadeko gaitasuna eta niri itxaron eta lagundin behar. Hori da. Igual, demagun, Espainiako txapelketan bosgarreno gelditzen da, eta berari esaio kasolarreirik egiten. Zagari, ez dakit, besteak asko, lehenengo hirugarrak asko zobia dira, baina fijatzen bazara, igual lehenengo hirurak jaurtitzen dabe jabalina apura fuerza eta, besteak tin dakar bere kutsua eta ez ostras, horrek alda bota. Orduan, behar da jendia batez be, urte asko doia zena kirol mundu hortan, igual, 60 urte, 50 urte, 60 urteko jendia, ja ikusi dituztena milaka eta milaka kirolari, eta, cazadores de talentos esaten da, hau ona izango da, honek balio dago. Eta horrek naiz eta oin izan onena horri 2 urte bar hor gelditzen da, ez da hobetzen. Eta bestiak pasaukotza. Nik uste kirolean hori behar dela. Zuk entrenatzaile karneta atera dozu edo, prozesu egin dozu ez dakit karneta dan, baina ikusten dozu zeure buru adibidez horretan talentu bila? Oin momentuan, ez dakit, hori ez dut inoiz planteau, ez? Behiratu dut hori entrenatzailean 2. zikloa indot, lehenengo eta 2., 3. faltako jatan, eukitzeko gorena. Baina, ez dakit, kirolari naizela, ez dute planteatzen entrenatzaileena. Ez dakit, ez dutela nahi ikusi hori. Edo zeba, baina esan txarra izango, ez? Ikustia eta azkenian horrek emongo zen kalidade punto izugarria, ez azkenian igual, hau dago igual eskupelotan, baina ez duzu jolin, hau eskiatzen izango zen superona. Edo hau dago sokatiran, ez duzu jolin, hau eskalatzen izango zen, holan, ikustia, hori Kuban eta uste eitzen da bela. Eitzen dut estudio batzuk eta esatetzue, zu, amen. Zu, amen. Eta pixka krudela da. Ze igual zuk nahi futbolan egotein. Pentsatu, ostras, zu atletismoan izango zara bomba bat. Eta futbolen ez zara jauko inora. Eta holako zehozera eitzen ikustot interesgarria dela. Azkenean unmea momentuan pixkat ikusten da, gaizki moduan, ni lagunekin edo futbolera joan ekipoan. Baina gero etorkizunean ikustot eskertuko zetzula, ez? Esatea, barrazoi zekazuen atletismoan bidetik edo sokatira o arrauna o bide hona esala. Eta hori espada, horrela talentua topatzen espada, zertan? Irakasle ikasi zendulako, hor da, TFG-ekin agila. Ez dakit pasarela irudiaren mundua interesaten jatzun? Telebista gehiago. Telebista, bai. Orkesle edo programa bat zuzentzen, olako zeo zer. Zuzendari ez, beti hor, kamaren aurrean. Kamaren aurrean. Hor, txorradak esan debili, norbaiteri elkarrizketaren batein, edo, ez dakit, Fran de la Jungla estiroko zeo zer, animaliekin edo. Bale. Olako, telebistak gustatzen gata. Baina hori pasarela eta oso hori mundu gordina da, nik uste. Kanpote ikusten zugal oso politxa, baina bertan zauzenian ez da inbeste. Eta ez dute baztertzen, igual pasarela edo moda inguruko zeo zer eitxia, gustauko jatan be bai. Ikusteko esperientzia edo diru batzuk irabazteko zeo zer. Baina lan moduan, igual telebista interesgarria iruditzen jata. Holan, tertuliak edo jende gehiagokin, ez dakit gaur hitz egingo dugu pastelen inguruan, eta bihar hitz egingo dugu itxasontzien inguruan. Eta holan, ez dakit, hori gustatzen jata. Oso ondo, dei. Lehenengo ingo duguna da zure kiroli bilbidegaz gozatu. Hori. Eta gero, elkar topatu behar badugu edabietatik topatuko gara. Geroko atzaten dena. Placer bat izan da, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!